Regetoi euskalduna eta feminista eta dilistak. Egundoko menua, zer iruditzen zaizue? Iratxe Agilera, Gasteiztarra da. 25 urte ditu eta regetoia konposatu, abestu eta dantzatzen du. Regetoi euskalduna eta feminista. Berak esaten duen moduan ez da kontraesan bat. 3 hitz horiek uztartzean ez du zertan antikristoak azaldu. Iratxe Agilera Kainakai musika proiektuaren arima da. Eta gaur nirekin arimadun errezeta bat kozinatuko du. Saksuka dilistak eta pilaf arroza, txistor odolki eta irugilarrarekin. Bilboko Almodovar gastropafean beraien platerik ospetsuena prestatuko digute, tripakia. Tripaki honenen saria jaso zuten iaz, eta nola egiten dituzten ezagutzeko aukera izango dugu gaur. 150 urte baino gehiago daramatzate gozoak egiten. Hernaniko Adarraga gozotegiaz ari natzaizue. Bertako gozorik ezagunena, arrakastatxuena ezagutuko dugu. Ziur nago zuetako askok dagoeneko ezagutuko duzuela. Adarraga tarta izeneko ostopila. Ai ama, badakit baldar xamarra naizela, zeatik mantala eta guzti ezin dut ondo perreatu. Baina Miami me lo confirmo. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe nao, ez dakit, Iratxe Agilera edo Kainakai, nola ditu berzaitugu? Lagunen artean ja, Kai deitu behar diazu. Kai? Bai? Kai, betirako netzako. Oso ondo, ikusiko zuek gaur, earki pasatuko deu, dantza pixkat ingo deu, ezta? Bai, perreo pizkatxo. Ai, ama, perreo eta guzti, earrein behar ditugu gaur. Bueno, elkarrekin ingo ditugu, seguru bai ez behintzat dilista batzuk, ikusiko zuek beresi-beresiak, arrozakin eta osagai gehiago. Adi lagunak, ondo pasako deu, seguru. Bueno, Kai eta lagunak, garatuko izuen nondik noa ibiliko gehan, bale? Bentu, dilista batzuk ingo ditugu, Saksuka izena duenak eta Pielov arroza. Ados, eta ingo deuna da, behitu, dilistak jarriko ditugu egosten, erramuakin, asanaioakin eta porruakin. Normal egozi, lasai-lasai, utzi egosten, baina gero, gauza berezia da, ingo deula tipula, baratzuia, piperra, ondo gorritu, gero bertara tomatia bota, tomatia landuko deu, gero espeziak botako ditugu, kominua, piperra utza, tomilioa baitare, pipermin pixkate bai, hola bixigarri jaukitzeko, eta gero, mejunje horrei botako dugu bai jogurra, eta bai feta gazta. Eta gero, leku hortara botako deuia dilistak egosita daudela. Bertan, goxatuko ditugu, eta hoi jarriko deu bustinezko ontzi batian, erdi baten dilistak jarriko ditugu, eta bestian arroza. Baina arroza ere bai ingo deu berezila, zeatik ingo deu normal egosi, tipulina txikituta, botako deu arroza, salda, baina gero, behin arroza indada honian, ingo deu dilista indion antzeko zerbait. Ingo deu, lapiko baten, txerrikillak ondo prejitu, dala irugilarra, odolkilla eta txistorra, koipe guztiak enduko dio, eta arroza bertara botako deu, bale? Orduan, esan bezala hemen, bustinezko ontzian, jarriko deu, dilistak alde baten, arroza bestian, jarriko jo arrautzatxo bat, eta labian golpetxo emango jo, bukatzeko arrautza, eta gero pixkat xibuleta bota, eta jatea. Segun moldatzen zazuk aldian. Ni, superondo. Izango naiz, pintxerik onena, vamos. Ai, ze ondo. Bueno, orduan, jarriko izut, dilista martxan jartzeko, hementxe jarriko ditut, eta inbiar deuna da porrua garbitu, baino erraz, kenduko jo mendikan, aurrenengo kapa kendu, eta porrua listo. Eta azena jo ingo deu zuritu, bale? Bale, ados. Hoi zure kontu, zuri gailua hemen, venga, ba. Eta martxan jarri gara, berban inbiar deu, baino lana bai, Martxan jarriko gara, orduan. Oso ondo. Bueno, kontau, berezia, ez da, regetoia, neska bat, euskalduna, eta feminista. Ez da regetoia eta feminista kontrako zerbait gaur arte bai, ez da, mindik gaurrea ez.
Ba, bueno, egia esan ikuste dut, ja, hori pizkatatzean geratzen ari dela, Beti izan da reggaetoia pizka machista, pizka baino gehiago, ez da? Bai, beti esaten da, hori, reggaetoia izan dela oso machista, oraindik bada, baina nik uste dut musika industria gehiena bezala. Bai, arrazoi duzu. Orduan, bueno, egia da reggaetoia edo genero hau, igual dagoela sexualizatuagoa, eta horregatik esaten da machistagoa dela, baina ez dugu hori nahaztu behar. Eta nola zizinean historia guztiakin? Bueno, egia zen niri txikitatik musika pilo bat gustatzen zitzaidan, nengoen eskolako abez batan, ere ninduan gitarra klasetara, eta, bueno, ni kirolik ez... Musika munduan beti? Ni, musikako klase guztietara joaten nintzen. Dantza eta musika? Dantza ez da, baina, bueno, musika, orain duela gutxi hasi naizela dantzarekin, baina, oie, poliki. Eta gero, batxillergoan, nengoenean, jarri nintzen pizkat kontaktuan, hori, musika etxean grabatzearekin, egin dituen asketa kurtso batzuk, eta hasi nintzen, hori, abestien bertsioak nire etxean egiten. Eta youtuberra egin nintzen, bai, hasi nintzen abestien bertsioak, youtubera igotzen, eta, oie, gustatzen zitzaidan abestiak youtubera igotzea, eta konturatu nintzen, asko gustatzen zitzaidela hori abestia. Bai zuri eta bai jendiai bai, ez da? Baita, jendeak esaten zidan, joiratze, daramazu denbora pila egiten hau, zergatik ez duzu zure abesti propioak egiten. Eta zeiten zenun leno, bertxilloak eta bala igual? Claro, hori da. Daukat abesti bat, Lauteiaturen abestiaren bertsio bat, superpolita geratu zitzaidana. Baina hori, azken finean ez ziren nire abestiak, ziren bertsioak, eta ja, esan nuen, oie. Hasi behar gara nire musika egiten. Eta beste pausu bat eman behar. Eta beste pausu bat eman nuen, bai. 2019an, esan nuen, venga, orain egingo dut nire proiektu propioa, eta hasiko naiz produktore bila. Eta probatzen dituen estilo pila, hasi nintzen probatzen bai pop, bai reggae, bai reggaetoia, pizkat denetarik ere ikustikoa zer nahi nuen. Vale, eta hor konturatu zinean, ja reggaetoia esala zuria? Konturatu nintzen, Euskal Herrian ez egoela reggaetoizko musika euskaraz. Eta hor ikusi nuen aukera polit bat, niri gustatzen zitzaidan genero honetan, euskaraz egiteko eta edatzen hasteko. Ze ona. Vale, eta ze esate zizuen etxian lagunak, bestia, ze kontatzen zizuen? Bueno, gauza da, urte horretan, etorri zela Durangoko azoka, abenduan, Durangoko azoka zegoela, urtero ematen dute sormen beka bat. Arlo ezberdinetan, eta urte horretan zen musikara destinatuta. Eta esan zidaten, oie, aukera polita izan daiteke, zu beka honetara aurkeztu zure proiektua, musika urbanoa feminista eta euskeraz, eta oie, ea sortea dukasun. Eta ni, aurkeztu nintzen, pentsatu gabe, en plan ez nekien zer gertatuko zen, eta oie, joan ginen faseak pasatzen eta gustatu zitzaien gure proiektua, eta azkenean beka eman ziguten. Eta beka horri esker, hasi ginen kainaka irekin. Ze beka hori bazen, sormen beka bat, orduan zerotik hasi behar ginen dena egiten. Eta esatezun nien beti ginean, zeba pluralian izitezu, ze talde lan bada, zenbat zaudete bertan? O nola iten dezu? Beti egiten dut taldean, ze azken finean, ni naiz proiektuan aurpegia ematen duena eta ez, abeslaria, baina musika hau egiteko ezinbesteko da talde bat izatea. Eta atzean daude ekoizleak, atzean daude arte zuzendariak, atzean daude dantzariak, nire DJ-a, musika grabatzen dutenak, nahazten dutenak, dago jende pila. Orduan, ni ez naiz bakarrik sentitzen, nago lantaldean, eta, super ondo. Baina gero adibidez, gero showan garaian, zu bakarrik zaude holta gainean, edo, DJ-a hortik ibilikoa, edo nola moldatzezu? Bueno, gure showa da fieston bat, Bai, gure showan, Gogo, bertan neoteko. Bai, Ane, Andrea eta Ambrok dela nire DJ-a, eta hori, bidantzariak. Eta, klaro, hor gaude dantzan, gaude, ambiente handia sortzen dugu egia zan. Azkenien hori nahi du jendiak bai festagiruan, ez da? Bai. Ze ona. Así que, hori egiten dugu. Eta, esan dezu, zeolako merkatu bat, ez zeola emakumeikan reggaetoian, eta gizonezkoak ebai gutxi, Euskal Herri mailan, ez da? Iez, duela, urte baldeenago, hasi ziren duplakoak, hemendik egon direla, bebai, ezagutzen dituzu, eta bebai daukate reggaetoi abestiren bat, uste dut aiek ez dutela haien generoa reggaetoi moduan aurkezten,
baino gehiago. Baina, bueno, hori ere ikutu zuten. Orduan, bueno, ja, hasi ziren. Ikustu dut 2008an hasi zela olatu berri bat eta talde pilo bat atera zirela. Ez dakit izan zen pandemia garaia laze guztiok animatu ginela gauza berriak egitera, baina, oie. Bikain. Bueno, eta kainakai, zer nahi du esan, nondik atera dezu izen hori? Kainak, oie, hau nola duzu egite horrela. Zatitxo txikiak, ez da? Ez oso ondo, betu. Horrela, tiki. Ja, kenduko edo mendikan. Bai, eta horrela zatitxo txikiak. Ez, zatikan nola egozteko dan, betu, hori kenduko jo. Bai, eta hau gaizki dago. Eta hori listo, eta hori hola, oso ikan, betu. Erditikan ez, erditikan moztu bi pusketetan da listo. Eta listo, horrela, bale, perfecto. Jarriko dut, dilistagin, hemen txeura jarri deu martxan, oso ondo, goaz, ostra honi eman dio nik antxak etxeki. Ups. Vale, ez da zer gertatzen, guantxe jetxikoa berua, tipulagin. Niri hori etxean zigure erretzen zaidala, Bai, ez dizu sinisten. Jo, arrozarekin, nahiko gaizki ematen zaite, azte honetan egin nuen arroza, eta dina itxatzi zitzaidan, zitzaidan arroza eta nirea, arroza itxatzi eta bere sokarrat puntu harrapatu zen un ordun, ez da? Ez, sokarra, errea, super gaizki, baina, bueno, palante con la vida. Ona. Bueno, hori, kainakai izena. Kainakai izena, bueno, azteko, biatu nahi genuen izen bat, bakarra, ez iztitzen ezena. Zazken binean gero hori, zure musika bilatzean, horrela ez da beste artista batekin konfunditzen edo beste marka batekin, eta nahi genuen bakarra izatea. Eta alde batetik, izatea Euskal Nortasuna, eta horregatik kai izena aukeratu genuen, dela izen euskaldun bat. Ni azken binean euskalduna naiz, eta, bueno, izenaren barnean identitate hori nahi genuen. Eta gero, bigarren partea egiten dio referentzia pizkat ere izaerari. Eta dator nakal izenetik dela indonesiako izen bat, bihurri esan nahi duena. Orduan, kainakai, hor itxiokoa. Onda, kai bihurri ja. Bai. Onda. Bueno, hemen badakau taldian, gaina kamara bat, una izena dula, bere semia kai da, eta oso bihurria da. Bai. Hori izango da, kaien kontua izango da. Hori da, kaien kontua izango da. Bueno, egila zan, lehendabiziko pausua jarri deu martxan, Hemen, tipulina, arrozantzako. Hemen, barazkiak, gero inberdeun, mejungeantzako, bertara botatzeko dilistak. Eta hau guztia egiten dan bitartian, Bilboaino jungo gea, Almodóvar, gastropafea, ikusiko zue, ze janari goxuak gauden bertan. Kaixo Joseba, kostanetan agore gara, Bilbon Gorte kalean daude eta Almodóvar taberna erakutsiko dizuet. Goazen ikustera. Almodóvar taberna zabaldu zen oindala urte terdi, 2008an, eta Kostanek eta Juan Carlosek zabaldu zuten. Hau berez, burdel edo alterne klub bat zen. Oso toki iluna, goibela, argi eta berotasun gabekoa zen. Taberna ikusten, burura etorri zitzaien izena bat batean. Destape garaiaren oroigarri gisa eta lokalaren aldaketa gogorarazten duen hitz joko bat proposatu zuten, eta da Almodóvar. Sukaldaritzari dagokionez, naiz eta taberna modernoa izan, sukaldaritza tradizionala jarraitzen dute. Kokotxak, bakalau pilpilean, tripakiak, txipiroiak, masaiak, albondigak, etxeko jatekoak. Kuriositate bezala, ardo propioa dute, eta berarentzat apropos egindako etiketa originala dauka. Taberna ezagutu duzue, eta orain nahi baduzue sukaldera joango gara, eta gure tripakio gozoak erakutsiko dizkizuegu. Hasteko, barazkiak hartuko ditugu, eta tripakiekin egosiko ditugu ordu betez lapiko batean. Bueno, errezeta hau Kostanen amarena da. Eta txikitatik ikusi izan dio etxean egiten, eta beti ikasi nahi izan du. Eta jakin behar duzue Kostanen tripakiak, Bilboko kaiuak baloratzen dituen gizartearen eskutik, joan den urtean lehenengo saria jaso zuela. Bilboko tripaki onenak dira. Garaibaten taberna hau artisten, musikarien eta kabaretaren biltoki bat zen. Eta Kostan eta Juan Carlosen nahi dutena da orain,
kultur hori berreskuratzea. Behin tripakiak egosita daudela, hasiko gara bizkaitar saltza egiten. Tipula txikituko dugu, berotan sartu, eta piper txorizeroaren malmiarekin ahaztuko dugu. Eta tomate pizkatekin. Berez, artea hemen daukagu auzokoa den Andoni Euba. Eta berak apaintzen ditu Almodobarren horma guztiak. Juankar eta Kostanentzako ohore handia da. Gero, oliba olio pizkaten, berakatz oso txikitua, piperminarekin eta txorizo pikantearekin bigunduko dugu. Dekorazioari dagokionez, egurra lizatu dugu, margostu. Estenatokiaren normak paperestatu ditugu. Komunak guztiz berriztu dira, sukaldea egin, eta bezeroak eta auzokoek ere opari asko egin dizkigute, hemendik eta handik daude euren astarna. Kuriosoena da hor estenatokian izpiluan dagoen zapata hori. Taberna hartu zutenean, neska batek utzi zuen hemen, eta da garai baten lanean zeuden nesken oroirgarri gisa. Behin saltza eginda dugula, bustilak piko batean, saltza tripakiekin ahaztuko ditugu, eta 15-20 minututan presi izango ditugu. Tripakien salda pizka bat, saltzari botako diogu, behar dugun biskositatea lortzeko. Hori bai, maitasun apur batekin egin behar da, Bueno, Joseba, hemen dituzu Bilboko tripakirik onenak. Badakizuno gauzen, Almodobarren, Gorte kalearen 18. zenbakian. Gonbidatuta zaude, dastatzera. Etorri nahi dozunean. Hurrengor arte, Joseba, eskerrik asko. Aupa, bikote, pasatu bihar naunik horrea, bai, gaina nik olako gauzak salian, zuri tripakik eta gustatzen zaizu. Niri pillo bat, Pillo bat? Bai. Marea, un tripaki ehar batzuk, ogi pusketa ehar batekin, da, venga, segi gero, regetoia dantatzea, Oie, pinta hona zeukan, Bai. Bueno, gurian jarraituko deu, eskerrik asko, eta jarraitu olako tripaki egiten. Bueno, hemen txe, kusi zuen ja tipulak, ja pulamentu hartzen nahi diala. A ber, lagunduko jazu tomatetxo hauek Venga, bai noski, horretarako nago, ez? Bikain, bez, egundoko pintxe gota gaurkoan. Oso ondo, ingo deuna da, beitu, raiatuta ingo deu, beitu. Ui, hori jazakite. Oso erresa, oso erresa. Ingo deuna da. Erditik amostuko dituzu. Bale. Horrela, txortena erdin utzita, horrela. Bale. Eta gero, hemen jarriko zu, raiatuko zu honekin, eta salakin bakarrik geldituko eta sala, organiko batako deu, eta mamila erabiliko deu, bale? Ados, perfecto. Bale, hoi zure kontu, eta ni esan bezala, behitu, ja, hemen tipulina martxan daola, botako jo, arroza, buelta pare bat eman, gatza eta salda. Bueno, eta, kai, lehen dizka atera zenun, eta derrepente konfinamendua. Kontatu pixka, izan zan hori. Atera nuen nire lehenengo singela, kolpe. Martxoaren 13an, 2008an. Eta hori, hurrengo gunean guztiak, etxera. Pikutara, aia, ama. Bai, niretzat izan zen, palo bat, nengoen oso ilusionatuta, nire lehenengo abestian, lehenengo bideoklipa, hori disko bat aterako nuen urte maieran, eta azken finean reggaetoia da dantzatzeko musika bat, tabernetan entzutekoa, lagunekin egoten zarela entzutekoa. Eta rosian hileia ebili behar da, eta derrepende musukoa, distantzia, bestia, hori da. Orduan, klaro, izan zen, como pixkat, dena frenatu, eta nik nahiko gaizki pasa nuen konfinamendua gainera kostatu zitzaidan. Igual beste artista batzuk aprobetsatu zuten eta musika berri egin zuten, baina ezken ni animikoki nahiko gaizki pasa nuen. Bai, Hombre, nik uste artistak gehienak, ez da? Zeatikan izan da bastante gogoraz, generalian, ez? Baina, bueno, aida berreskuratzen, ze ikusten dezu. Gero nola izan zen, sare sozialetan aurkeztu, edo nola saleratu zen hori guztia? Gauza da, mantzeguten sormen beka, hurrengo Durangoko azokan aurkeztu behar genuen. Bai diskoa, bai lehenengo kontzertua egin. Orduan ja, etxetik atera ginenean, ja animatzen hasi nintzen, eta esan nuen, bueno, hau aurrera eraman bar dugu. Jazta. Osea, egoera dena da, eta baina, bueno. Eta danontzako da, orduan aurrera egin behar da. Hori da, gure aukera da, eta aurrera egin bar dugu. Eta lehenengo kontzertu hori, ze oroitzapen dazkazu, nola bizi izan zen un egun hori? Eski izan zen ere bizitzako lehenengo kontzertua zen. Itxikitan, egon naizela abez batzan eta, baina beti abestu izan dut taldean. Eta batean, kontzertu bat, jendea esari eta maskariarekin, lehenengo aldia, bueno, urduri pila, baina pasatu zen hain azkar, hasi nintzen eta bukatu nuen, eta
Oso polite gogoratzen dut egia zan, bai. Ze ona. Bueno, hori da garrantzitsuena, ez da? Polita izan zala, izan zan bezalakoa, gustoko zitzaizun gehiago jendia dantzan da sakeltako ikustia, baina bueno, bezera batean. Orain azten ari gara ja kontzertuekin, eta jendea dantzan, eta, bueno, pasadela ja... Moain batzutan zen pentsatu, zeratik ez daude eserita hobeto, engozian eserita, ez da? Beti dantzan hobe, nik uste dut, beti dantzan hobe, bai. Dudi gabe. Eta hori, atera genuen orduan lehenengo diskoa, baimenik gabe ditzen zela, eta, oie, nahiko harrera ona izan zuen. 2021 osa egon gara kontzertuak ematen, 30 kontzertu edo eman ditugu, eta, oie, nire lehenengo aldia izateko, oie, pozik nago, Adibidez, kontzertu horietan, botatzen dituzu zure abesti berria bakarrikan, edo jendiak hain gogoko ditun zure bertzioiek bai eskatzen dizkizu, botatzen dituzu, edo... Lehenengo YouTubeko kanaleko bertsioak ez ditut sartu egia esan, ze niretzat hori da nire bizitzako beste momentu bat, eta ez dut nahaztu. Ez banatu, ez da? Ez desu nahi nahaztu. Ez, baina kontzertuetan badaukat Zagarrajo abestiaren bertsio bat, dela horrela modo tekno, tope, salto egiteko, jendeari asko gustatzen zaio, Bai. Bueno, bitu hori inbierzu Gehiago? Pixka gehiago, bai, azala aurrenengoa bat indezu, bigarrengoa pixka aurraraki pixka hartu dezu eta sakarretan... Vale. Venga, le doy txitxa. Azkazalak ez sartu. Ja, ez que gainera begira ze politak, Bai. Bueno, eta abenduan zure beste azken lana plazaratu dezu, ez da? Bai, gainera nago superpozik emaitzarekin. Ditzen da, Maitia. Maitia? Aluma. Eta da maitasunezko historio bat, eta, bueno, maitasunaren etapa guztiak kontatzen ditu, gure lehenengo amodioa, igual hori ez joatea ondo eta zelan pasatzen dugun gaizki, gero maitasun propioa bebai, gero maite mintzea berriz, uste dut jende asko sentitu aldela identifikatuta, dira maitasunezko historio pila. Zenei etzai hori pasa, Bai, hori da. Hala da. Eta gauza berezi moduan, atera genuen kaset formatuan. A ber, kaset formatua? Bai. Eta zen edaka gaur egun kaseta? Entzuteko. Begira, nik uste dut moan jartzen ari dela berriz, viniloak bezala, azken finean ja viniloa, baina oier, rolloa dauka, ez? Kasetea berdin. Eta egin genuen gauza pizkatez berdina izan zen kasetea interaktibo egin, eta entzun daiteke bai Wallman batean, baina mobilera hurbilduz, bai entzun dezakezu mobilean. Eta? Bai. Bluetootha daka edo zehola daka, kasete horreko zer daka? Ni esaten dutela kaset magikoa, baina... QR bat daka edo zer daka? Dauka NFC teknologia. Horrean joan nahiz iristen ni. Zure mobilak izango dauka, bai, izango du, bai. Vale, eta orduan zuka aplikazio bat behar dezu edo da Bluetootha konektatzia bezala eta harrapatu itegu? Gaur egun ia mobil guztietan ja dago sartuta. Mobil batzuetan aktibatu behar duzu NFC botoia eta ja hurbiltzen duzu eta automatikoki doa. Eta beste batzuetan simplemente mobila hurbildu eta jazta. Eta horiz hau ez duzu NFC mobilan. Ados. Eta azken diska hortako abeste guztiak, maitasunei buruz hitzeitu dugu edo danetik handago pixkat? Denak modu batean ala bestean maitasunari buruz hitz egiten dute. Baina maitasuna bere modu guztietan, bai... ez dakit zelan esaten den euskeraz, pero amor no correspondido, edo correspondidoa denean, edo maitasun propia, zu bakarrik ere ondo egotea, eta bakarrik zaudenean ere zure maitasuna izatean. Ze garrantzitsua. Bai, hori da. Hori da aurrena bihar dana, eta gero datoz bestiak egia esan. Vale, eta aurrenengo diskan ere bai maitasuna eta asko hitzeitezu, edo ez daka zer ikusi ikan? Nik uste lehenengo albuma, izan zela pizkat ere bariatuagoa, baina alderrakiatu nahi genuen batez ere hori egitea reggaetoia, feminista eta euskeraz. Ezken finean, pasautu dela urte bat, baina uste dut urte batean asko aurreratu dugula, baina 2008an bazegoen jende asko esaten zuena reggaetoia matxista zela, eta zuzenean hitz egiterakoan reggaetoiari buruz, neri esatea, ez, nik ez dut hori entzuten matxista delako. Hori ere, irikin bihar da jendeai begilak eta esan desberdinak badaudela, ez da? Bai, azken finean reggaetoia da beste genero bat, popa edo roka bezala, eta musika da, azken finean zu jartzen diozu letra eta zuk egiten duzu feminista izatea. Eta hor polemika sortu zen? Bueno, nire ustez beti sortzen da polemika, egiten duzuna. Arrazoi ez, matxe esaten zu egiten. Azken finean, egiten badute reggaetoia, kasi hori matxista delako. Egiten badute euskaraz,
Kezi apropiatzen ari naizela, nirea ez den genero batez. Kezi egiten badut, esaten badut feminista dela, aprobetsatzen ari naizela mugimenduaz, musika egiteko. Orduan, begira, nik egiten... Zure bidea egiten dezu, eta jendek esan dadila nahi duen. Nik argi daukat egiten dudana, eta dela pasioarekin, ilusioarekin, eta azken finean emakumea naiz, feminista da naiz, hori da nere borroka, eta gainera, euskera aratago eraman albadut, pues hobe. Hobeto. Orduan, ni hori argi daukat, eta ja... Heiterrak, ja, ez nauten minik egingo. Ze ona. Horri biliko jabeti txintxetakin, baina, bueno, eukiko deuzose, guk eskudua jarrita, ez da? Hori da, bai. Ona. Bueno, eta etxian daz esatez izuen. Etxean. O lagunak edo. Claro, eske gai hau ere komplikatu da, esken finean, batean... Oso ondo, ikusezu, Utsi dut, perfecto, begira. Horiek organikoa bota. Vale, hemen botako dut. Gero organiko dana, olioei emate juta. Vale. Hau botakoet, eta ikusi zu hemen saltzak, gero dilista bertara botako ditugu. Hor dago, ja guztia bota. Zelako pinta gona, Hau botako dut, eta tomatia ondo sukaldatzean gero jogurra eta feta gazta falta zaio. Vale? Bai, eta zeu zaiak atea dian hemen, Bota dio unien espezia berriak, Oye, usainona dauka, Bai. Eharra iten egia, eharra pintxia botetena gaurkoan. Toma! Eta Kai, emakunderen kanpaina bat ire bai, jarri zenion abestia, ez da? Bai, begira, badago beldur barik programa, urtean zehar gauza asko egiten dituzte, baina batez ere egiten dituzte ekintzak, gazteen artean indarkeria sexista ekiditzeko, eta emakumeen artean jarrera ahalduna izateko be bai. Eta urtero egiten dute lehiaketa bat, beldur barik lehiaketa, dela bideo lehiaketa bat, eta hori, hori lehortu nahi da, eta izan nuen aukera jartzeko, nire abestia, nahikoa dela deitzen dela, eta egin nuen gainera Eli Zalduarekin dela Gasteizko bertsolari bat, eta, bueno, letra superpotentea, oso indartsua, eta asko gustatu zitzaidan. Ze ona. Gero eharra izan behar du, ez da? Zuk abesti batzukin, eta igual gaztetxoe, eta zure abesten entzun, eta horrek eman behar du indarra, ez da? Gainera, eskoletan jarri zuten pila bat, abesti hau, beldur barik programa azken finean asko mugitzen da eskoletan, unibertsitateetan, eta jo, joan nintzen eskola batera, ematera txarla bat, eta bazekiten abesti guztia, eta jo... Hore galanta, ez da? Hore handia, bai. Ze ona. Bueno, bagoa, zen ikustezu arroza ia indakaula, gehatzi zaizkio beste 8 minutu erreportaia eta beste pixat, eta listo. Dilistake, haidi egiten, martxan dazkau, eta hemen dago nahi deunantzako, hemen makarroia bota, arroza bota, dilista botako dugu gaur, baina nahi zuena aldezue bota honea. Ze ona. Ni hori horrela jango nuke, Horrela, ogi pizkatekin, ogi askokin. Eta hau jango zen duen, eta gozo salia ebai basea? Bai, pilo bat, txokolatea... Txokolatea, eta milorria? Hori zer da? Milojas. Milojas. Hombre, pues también, claro. Gipuzkoan dago bat, Hernanin, oso arrakastatxua, goendala 100 urtetik iteguena, eta 100 dokua. Ikusiko zue, Adarraga, Okindegia. Guazen berda. Lehenengo personajia gozotegian kin harreman eukizuna Luis Adarraga Itxaondo zan. 1925 jaiota, eta arek diru asko entzun zaldikin estraperluan nunbait. Eta enamoratu zan Juana Bautista Santa Cruzekin. Eta arek esan omen zion, berarekin ezkontzeko gizon zintzo baten bihurtu behartzala, alegia volverse un hombre de bien esatezana. Tordon gizona bere trapitxo guztik utzi eta Toledoa juntzan maixapanak egiten ikastea. Eta honea etorri zan, eta maixapanekin hasi zan, eta bere bajua propilun lehenengo gozotegia iriki zuten. Gero bere seme batek, Josek, jarraitu zuen eta ja ultramarinos bat bezala zan. Gero urrungo belaunaldia berriro Jose eta Luis, eta Josekin zuen pixka bat innobatu, makinaria berria sartu zuen txokolatiakin, eta asko berritu zuen obradorea izan duzana. Arek, bi seme eukizitun, berriro Luis eta gero Antion. Antion zan ere itagilarreba.
Bea jarraituzu negozioakin, eta gero nere senarra jarraituzu. Eta guain, nere alabak hartu du errelebua 6. belaunaldi jalegia. Gure produktu estrella hojaldria da, dudik gabe. 2. produktu estrella katumin gaina ditugu. Saltzen ditugula regaliza bezala, katumin gaina edarra deu. Eta gero aparte daukagu, brazo gitanua, sagar pastela, pantxineta, euskal pastela, bizkotxuak reienatutak, trentzak, eta pastelugarik ere bai, eta bueno, produktu polita daukagu. Aurkeztu dizuet pixka bat hemengo historioa, eta bain irutzen bazaizue, obradora juntzaikezte, eta han, Dionen eralabak eta Josek erakutsuko izue, gure tarta marabillosu honen sekretua. Kaixo. Bueno, Jose eta Jon egea, eta hoen ingo deu amak esandako Milo jasa, eta hortako behar ditugu, hemen dazkaun osagaiak. Hau da, jaldrea ja laminatuta eta horneatuta eta dena. Gero dakau hemen albarikokean mermela da, krema pastelera eta krema mantekilla. Eta hoen montatzen hasiko gea. Kontatzeko pixkat, rezeta hau Milo jasana, ama kontatu izen bezala, pasteleria hasi izanetik edo daola gure ingurun. Ez dakigu zehazki noiz hasi izan, baino junda generazioz generazio berbalki semei pasatzen, beti semei, ze gizonak izan dira beti obradorian lan egin izan dutenak, baino aurreko urtean aita hiltzan, orduan hasi naiz ni ere pixkat obradore munduan sartzen, eta aurten ikasiet Josekin nola egiten dan, eta asteburutan ta etortzen naiz, ze astian zehar oraindik ikasten jarraitzet, eta orduan hau pixkat konpaginatzen ikasketak eta lana. Bada produktu bat pasteleri guztitan erabiltzen dela, baino gu badazkau sekretu batzuk hojaldreiteko azkenean etxekoak ezautzitugunak, eta gu gusta ez egun, hola geratzen zaigun, goxu bat eatzeala. Bai nahiko nuke obradoreakin jarraitu sarremanetan taola, egia da ikasketekin ezakatela argio hendik nondik jungoian, baino aberbiak aldetuten konpaginatu, eta bai, guztuan hauekin lanian, osea que ondo. Hau da tarta bat urtean zehar urteko egun guztietan saltzen deuna, edo ze momentutan eskatu daiteke. Bueno, Joseba, hemen dago indegun Milo jastarta. Eta probatu nahi badezu, Hernaniera etorri, Adarraga gozotegira. Zu eta nahi duen beste doinek. Bueno, agur Joseba. Agur, ondo pasa. Bueno, haupa family, leheno esan dizuet okindegia, baino gozotegia eta zen mitikoa. Gila esan, Gipuzkoar bat ez dago, ni ustez milorri hori dastatu ez duna. Bai? Ara baino igual iritsi da sekula. Araban denetari jaten dugu, eta bueno, hori goxoa bada, ni, vamos, barrura sartzen dut. Baina hurrengoak gio gaine krema mantekilla, krema txokolate, danetik anboak, ze gauza goxua. Horrela jarraitu, beste egun urtean. Haupa family, bueno, besarka hundi bat, eta ikusiko gea. Gurean jarraituko dugu. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, ikusi zuen hemen dilista bota beritugu, ze pulamento hartu duen, baina guain berrizitasun bat dilista bota baino lehenu jogur pixka botako dugu, feta gazta, eta gero dilistak bertara. Inbiar deuna da, betu dilista ja egosita daude, igual pixka faltazen, baina bere beruakin bukatu diga, arrozai 2 minutu gelditze zaizkio, inbiar deuna da txerrikiak txikitu eta sukaldatu. Orduan, nik hartuko sartagin bat, eta igual txistorra horren pusketa batzuk behar ditut. Venga, vale. Orduan, zuk hartu txistorra, nik uste laurden batekin nahikoa, Laurden bat hartu, erditik moztu, eta gero, laurden bat, erdia, kendo mendikan hau eta hau, venga, hauekin. Eta inola bihatz batzeko pusketak bezala. Vale, venga. Eta nik ingoetena da 3 gilarrare bai, eta ingo deuz hartakilan, huelta eta huelta, eta gero arroza bertara bota. Eta bueno, urrengo ekitaldiako, nun ikusiko zaitugu goltza gainean, noiz dakazu pentsatuta ez, planeatuta, o noa zoaz? Bai, bueno, gaude esan, a tope. Orain, 17an, egingo dugu kontzertu bat Barakaldon. Eta gero, gaude egiten gaztetxetatik giro bat. Benetan? Eta, oie, egon gara Elizondon, Zornotzan, egongo gara Eibarren, Orion, Portugaleten. Hori jo gertu, harrapatzeite, Oie, igual etorri barzara, Ona, baino, te berezia regetoia gaztetxetan. Hori ere igual izango zea pionerua, ez da, hortan? Oie, nik uste dut, hau egitea gaztetxetan, aldaketa bat dela, zesken finean da
genero bat nahiko kantzelatuta daukaguna, eta oie, nik uste dut ja gauzak aldatzen ari dilela, asko gustatzen zaigula perreatzea, elkarrekin egotea eta batez ere ondo pasatzea, eta hori, gaztetxetan hori ere egon behar da, ez? Gainera, hori, nire musika ez dela guztiok esaten duten reggaetoi matxista. Así que, oie, ni nator borroka batekin, borroka feminista, eta uste dut garrantzitsua dela. Dudi gabe. Bai, biharra bada egila esan. Kai, baina nik esan dizut, hori joa jungo naizela, baina nik arazotxo badakat. Ez dakit perreatzen. Ez dakizua? Nik uste dut, barrutik guztiok dakigula perreatzen. Bai. Zori da, ipurdia mugitzea. Ziur zu, hor dutxan, mugitu duzula ipurdia dantzatzen, pizkatxo bat. Bai, ala, ez gero da igual lotz pizkatxo bat izatea. Nahi bai baino ez. A ver. Hau da, pausirik errazena nik uste dut. Eskuak mailan, eta hankak. Eta ipurditza mugitzea. Osa, hanka eskuak mailan. Horrela, eta... Venga, eta... Jazta, zuen kasu. Hori txotarra kontu zibili. Eta alde batera, bestera, ja, hori da musika. Hori ja perreatzia hori. Bai, hori da. Odumpia, perreatu denik. Bai, mundu guztia perreatu dezak, eta gainera, gainera, kalimotxo bat edan daia guztia, mundu guztia. Ja, zesanik ez. Bai. Ai, ama. Hori notatzen dezure bai, Euskaldunak adibidez perreatzeko garaian, bueno, guain pixkat aldatu da, baina nahiko gerri gogorrekuak ea, ez da? Edo hori mito bada. Hori mito bat da, guztiz. Bai, begira, nire nabilela hor TikToken atope, beti komentatzen diate, los vascos son como una piedra, no sé qué, no sé cuánto. Ke ba, gero zu ateratzen zara, eta vamos, jende guztia pillo bat dantzatzen du, eta gainerazki asko gustatzen zaigu. Osea, daukagu meneo pillo bat. Hombre, nire bai dantza bai, baina igual hola txai, Bueno, baina bakoitza bere estilora. Derrilla moitu ya. Nik ez dakit dantza egiten ez da. Gehiago kostatzen zaigu, baina bai, bueno, batzutan zu esan dezuna, kalimotxo pare batekin daola, ba... Baietz. Azkenengo koakolakin daola, ba, bueno, behotu, batzutan bai. Bueno, geho, beste pason bat, ez dakit, nikun bernaiz preparatuta hori joa, Bai. Abestien baten koreografia da kasu, edo ez dakit. Hombre, noski, ni ekarri dizut ona, abestitxo bat, gubiok elkarrekin dantzatzeko. Benetan? Hombre, bai. Da, zalantzarik ez abestia. Zalantzarik ez? Bai. Piskat bakan, Bai, zalantzaren kasu? Bai, piskat. Bueno, nire dantzariak, Anepe Acedok, egin zuen dantzatze txiki bat, orain hainbestera ematen den trend hauek egitean, sare sozialetan, ateratzen duzula esatitxo bat, eta dantza txiki bat egiten duzuna. Eta nahi baduzu ikasiko dugu. Epa. Ba, bai, noski baiet. Utsi jasun pixkat, konzentratu zerretxone, konzentratu bian. Hau ez da inerreza izango, Hau ez da inerreza izango. Utziko detena da, zua pixka berago, txegatik kosta ingo zaigu, eta ingo detena da, hau azteko eta behin. Odolkilei buelta eman, vale, hola xe. Beitu, honei meneo txiki bat emango jot. Oie, ze ona, ez? Ze pintaka dakan honek, Bai. Hoen gaina jogur zapore egin da, arrozaren bukatu zaigu, hortxe utziko deu, peta gazta botako deu, ia perrear. Perrear, hau de gau martxa. Hau, zuak, itxalduko ditut, zeatik angero inbiar deun bakarra da, hemendikan, koipek atea, bota arroza berta, eta dilistak berta. A ber, guain, pintxelanak ondo intituzu. Beratu duzu bizkatxo bat, A ber, ez da zaila izango, erratza da. Nola da koreografia? A ber, hau da nire DJ-aren pausua, beti egiten duela kontzertuetan horrela. Batir el huevito. Hori gaina ni pasteleruan naizela. Claro, ya está. Ez ne gaina betetzen. Argi daukazu. Orduan da, jarriko musika pizkatxo bat, akonbainatzeko, bale? Zer eskan finean. Vale, zondo. Sino, be. Begira. Egingo dizut adibidea, bale? Bota. Ba. Huevito. Bihotza? Horrela? Ez dago. Zuetan ni batera, baby asko zobe, zure eskutik. Eta jazta? A ber, baina azkarre egin dezu. A ber, bat ingo dugu musika gabe mantxua. Vale, venga. Eta gero lian akzion. Dena ondo doa, zure ondoan banago, bihotza maitasuna da, ta zalantza. Zalantza? Vale. Rik? Ez dago. Vale, oza, maitasuna da, zalantzarik ez dago. Vale. Zu. Eta ni. Batera. Oen TikTok iten hasi behar. Claro, es que ya zara TikToke. Garra da gau. Zu, eta ni, batera.
Baby, asko zobe da. Da zure eskutik. Da zure eskutik. Ya está. Venga, jarri musika, ya presna. Madre mía, ya está. A ver. Uy, TikTokers, total, A ver. ¿Preso de? Bai, presna. Vale, bueno, jarriko nahi zor zurekin, te ingo dugu, vale? A ver, preso de? Presna, vale? Va, orain. A ver, ez dakit nola zuzan. Zure ondoan bago, maitasuna da zalantzarik Etago. Zuetan ibaten. ¡Qué Cristo! Asko zure da, zure eskutik. Ya está. Berdeu egun pare bat, ni uste, Bueno, oye, nahiko ondo dago. Hori joa juten nahi zenean, izateko, ja ikasita jungo naiz. Vale, hori da. Noiz da esan dezu, zema denbora dakat? Taukagu 17an Barakaldon. 17an Barakaldon. Eta gero, data pila, daukat Instagramen txartela, eta bertan jartzen du, informazio guztia. Vale. Vale. Bai arrasekau. Jarri da urduri bizkat, baina Bizka bai, zerritan dagan agarri nahi, zai, ama. Bueno, jarraituko duzuko aldatzen, hau da laneria. Vale. Ai, ama, ze gauza hona. Oye, bakoitza da ona berean, Bai, ez nahiz oso gaizki ikusi, Nik uste dut ez, ni gainditu ematen dizu. Bai, inbierdet entrenatu pixkat, Bueno, ikusi dezu, guain txerriki hauei, ingo diuna da koipiak kendu, olio pixka bota, baina koio behaiek bai botatzen du koipe pilat. Ja. Ordu ingo diuna da kendu, horrela xe, iepa txoixo bat iesi da, hortxe utziko dugu, ez da zerretatzen. Eta egin behar deuna da, berta arroza bota, eta hemen dilistak botako ditugu. Vale. Eta ja, gure platera bukatzen egia, Beitu, hemen daudezuk, garbitutako porru eta sanaiua. Super ondo garbituta, Super gainera. ondo, ezin hobe. Porrutxuak. Hainiri porrua pilo bat gustatzen Piskat eroitzen bada ez da zergertatzen, Bueno. Horrela, porru pixak enduko jo, baina piskat eroitzen bada, barazkila da eta xamurra da, osea, ez da zergertatzen. Bueno, eta dantza eta hau bakarrik ez, aktore lanetan ibilitakoa, Kai, kontatu pixka, zure ibilbidea. Bueno, nik beti esaten dut niri denetarik egitea gustatzen zaidala, eta animatu bat naizela. Eta, bueno, beti nik uste dut interpretazioaren mundua asko gustatu zaidala, eta bai parte hartu duala laburmetraietan, eta lagun batzuk dauzkato horretan da bilenak, eta ni beti voluntario. Eta zu danetan animatzezea, ez da? Ni denetara, bai, egia esan. Gero, aparte, ni beti esaten duen naizela Hannah Montana bezalakoa. Hannah Montana bezalakoa, bai, esken finan, hemen ikusten nauzue, kainakai moduan, gaina gero bebai naiz irakaslea. Bai, Claro. Eta zerren klasek ematituzu? Musikako irakaslea, naiz, bai? Oso posik nago. Baina hori, azken fina hori, irakaslea, abeslaria, aktorea, tal, denetari. Eta pintxe dezu kaldari. Bai, ni beti esaten dut pilo bat gustatuko litzaiakela egotea bilabete, abeslari moduan. Beste bilabete, irakasle. Beste bilabete, aktore. Egia esan, nik usten dut, gainea, lan egiteko gogua emateu leku saldatzia, jende saldatzia, hori dana aberazgarria da. Niri gustatzen zait, egia esan. Dudik gabe. Baina, bueno, azken finean dena nahazten da, ze abeslari moduan bideoklipak egiten direnez, ere, interpretazioa da, eta, oie, asko disfrutatzen dut. Ze gustatzen zaizu, hori adibidez gustatzen zaizu gehiago, edo holtza batea junda, jende aurrian abestia, edo... Prozesu guztiak dauzkatu bere gauza, baina bai egia dela, bideoklipak egiten asko gozatzen dudala. Bai, Arlo artistikoa asko gustoko dut, bai aurretik egiten den guztia, bai bitartea, gero edizioaren kontua, eta bueno, ikustean ere abesti bat, hori bideokliparekin ilusio handia egiten dit. Baina hori abestia bebai, eske dena gustatzen zaite egia esan. Hori da, ez ezuna gustatzen egun guztia eta urte guztia gauza bertinik tenibiltzea, ez da? Hori da, ni gainera oso askar aspertzen naiz. Gero ere gertatzen zaite, beti nagoela superaktibo eta asko kejatzen naiz, ez daukaten borarik niretzako, baina gero, geldirik bat nago ez egin gabe... Aspertu itozea. Bai. Bueno, hemen txarrautxa bajarri. Eta horrela, eta beroarekin edo egiten da, ez? A ber, oso beruengo bazan bai, baina ingo deuna baitu labia piztutak hau, eta emango izkio 3 minutu labian. 3 minutu, goitikan zuritukoa, azpitikan ebai berua, eta gorringo saiatuko gea bigun jausten, bale? Bai, xamurra. Eta hemen txedakau, guain sartuko dugu labea, horrela xe, itxoingo dugu 3 minutu, bitarten hau garbituko dugu, tipulina txikitu, geho gainetik botatzeko, eta listo. Guantxe gatoz. Bueno, nik pasaz eskio 3 minutuak, arrautza inda egongoa, ni uste puntxuan egongoa, aber nola akaun.
Beitu. Ai, ama. Beitu, eskatuko izut trapitua. Tori, hartu. Bestela errengo naiz igual. Hartu jarret emendikan, horrela. Eta bestekin azpitika, bueno, moldatu naiz, baina bada espada. Hau bero otea eta hemen txijarriko deu. Arrautza ikusi zuen nola daun, bueno, ez dit ikutuko, zeatik bestela igual, puskatu ingo zaigo. Pixka berde, pixka beti ondo torte zaio plater guztiei, dotore jartzeko, eta gaina tipulinan xapore goxo emango jore bai. Eta bukatu deu gaurkua. Kai, azteko eta behin, mili esker retortze gatikan, arrakasta asko euki, guri hasi dantzatu arazi, eta besti gabe. Plaza goxatu, gaztetxe goxatu, bitu arrautza. Jo, zelako pinta, Bitu. Nik uste dut gure errazetoa dela, vamos, irabazlea. Eundoko indeu. Opa, ekipo! Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta besti gabe, bihar arte laguna, nola ite da? Hola, venga, tuku. Aio, belaio. Agur.